hartzeko ordua da. Gure eskubideak reklamatzeko ordua. 55. urtean kokatutako histori bat kontatzen. Eta orduan, hor genuen pixkat trama batzuk, bai hotel bateko, protagonista batzuk hoteleko bat dira. Beste protagonista bat alkatea, alkate frankista, eta bera da fabrikako uneko 50an sozioa, ez? Eta orduan behar gendun bai, bilatu dekoratuak, bai fabrikarenak, langilearen tramak ere badaukagu idatzita. Eta orduan, hasi nintzen pixka bat begiratzen lekuak, eta nondin ora, ikusi neban interneten, da Legazpin bazegola la ruta obrerako dekoratu batzuk, eta orduan olatzekin jarri nintzen harremanetan, etorri nintzen honea, ikusi neban dekoratuak, eta esan eban jode dira gure telesaileko dekoratuak. Hemen grabatuko dugun tokia dira fabrikako kalia, bintxe gauden kalia, gero grabatuko dugu orgoian dagoen gerentien despatxua, eta gero daukagun biltegi bat, langileak eta biltzen dien tokian, eta horren asambladak eta itxeko. Eta gero bai daukagu euren aldagelak eta beste tokitxo bat bai erabiliko dugu hor grabatzeko. Gero daukate bai etxe bat, eta guk erabiliko dugu hori beste protagonista bat gurea da medikua, herriko medikua, eta gara hortan medikua bizitzen ziren euren etxean eta kontsultare bertan zegoen, eta orduan medikuan etxea egongo da Legazpiko etxe hortan, piloto hortan. Segizu kaldera. Mercedes! Carmelek, gu beste eskubide duen egoteko eta nahi duen esateko. Asmoa da iraien estrenatzi. Baina hori gure esku ez dago, hori telebistako programadoren esku dago, baina asmo da denboraldi berriarekin hastea, iraien. Oraingoz, hilabete bateako lana dizute Legazpin? Guk egingo gurroakia 8 astetan. Egun batzutan egongo gara hemen, atzo eta gaur hemen gaude, bihar Oinarbiragoa, Zetziz Zestoara, pixkait komando itinerante zango gara. Elkar hartuta joan behar dugu denok izan horretan hartu behar.